Erromako artea, eskultura, ezaugarri nagusiak, antzinako Erromako eskultura Kristo aurreko 6. mendetik. Kristo ondoren 5. mendera arte garatu zen. Greziar eta etruriar eskulturaren eragin handia izan zuen. Erromako eskultura, Grezia eta Etruriako artelan artistikoetan oinarritu zen. Baina, bere estilo bereizgarria garatu zuen azkenean. Errealismoa. Greziar idealizazioak ez bezala. Erromatar eskulturak, errealitatea zen bezala irudikatu nahi zuen. Batez ere, erretratuetan. Materialak. Marmola eta brontzea erabili ziren, batez ere. Funtzionaltasuna. Eskultura askok funtzio publikoa zuten. Hala nola, eraikinak apaintzea. Ekitaldiak ospatzea, edo, mezu politikoak helaraztea. Hainbat gai. Erretratu eta erliebe historiko ez gain. Erromatarren eskulturak, jainkoen estatuak. Sarkofago dekoratuak, eta egunero erabiltzen diren objektuak biltzen zituen. Erretratuak. Bustoak. Estatuak. Eta zaldi estatuak. Enperadore, politikari, eta herritarren irudikapen zehatzekin. Beren estatu soziala erakusteko. Erliebe historikoak eta mitologikoak. Garaipen militarrak. Mitoak. Eta gertaera garrantzitsuak kontatzeko. Erabiltzen ziren. Garaipen arkuak. Eta zutabeak bezalako monumentuetan. Eraikinen eta tenpluen fatxadak. Eta barrualdeak, apaintzeko,